duzunean. Goizerokaren lehenengo orduan, gaur egun aldaketarekin, ostirala dugu. Baina atzokoan aipatu genuen, egun aldaketarekin izango zirela gurean sustatuko lagunak. Baina zita, badugu, prest daude. Eta irrati bidez entzungai duzu saio hau eta Twitch bidez ikusgai. Beraz, bagoaz, asteragoaz, egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues Twitchetik ikusten badituzte, telelanean gaurkoan. Bai. Bueno, baina naiz eta egun aldaketa izan, hementxe zaudete aste honetan ere. Publikatu gauzak egunero egiten ditugu. Eta, atzo beste konpromiso bat zegoen, ordu honetan, eta, gaurko egunera mugitu dugu zuzenekoa. Hori da. Primeran. Bueno, albistetxo batzuk aukeratu ditugu, eta horiek kontatuko ditugu. Azken bat bai, gaur goizean 9:00 kaleratu duzuen bat. Hola, titularra edo emango dugu, Luistxo. Bai, bueno, aldaketak EITB-en zuzendari, ETB-ren zuzendaritzan, hau da, Euskal Irrati Telebistaren telebista atalean, 4 urtez jardundu Unai Iparragirre kazetariak. Hori urte mordoska bat egon zan Discovery taldean, eta etorri zan fitxatuta edo, ETB-erako, eta 4 urte egin ditu, eta beste zerbaitetara dedikatzera doala, ez du gehiago jakinarazi administrazio kontseiluak, eta ordezkoa etxean lanean ari zen Isabel Octavio kazetari nafarra izendatuko dute. Aldaketa izango omen da, abendu erdian, eta, Isabel Octavio izan zan kazetari ETB-en, gero prentsa arduradun lanak egin ditu Jaurlaritzako atalen batean, eta Eudelen, eta azken 4 urteetan ere izan da EITB-ko estrategia eta komunikazio zuzendari. Eta, orain ez du osmendu postu hori utziko, esan dutenez, eta ETB-ren, telebistaren zuzendaritza ere berak hartuko du. Oso ondo, azken albiste hori aipatuta, beste batzuk aukeratuta genituen, eta urtero aipatzen ditugu Ricardo Arregi kazetaritza sariak, eta banatu dituzte, Luistxo? Eta zeintzu jaso dute sari hori? Ipar Euskal Herrira joan dira sariak, bi sari izaten dira azken urteetan hauek, eta ohorezko bat mugarria, edo esaten dute mugarria, Jakoba Errekondo barazkizale komunikatzaileak duz, eta, kazetaritza saria, Jenofa Beroko Irigoyen kazetariak, artzaintzari buruzko, artzaintza ofizioari buruzko reportaia bat lantzeagatik Argia astekarian, eta komunikazio saria, ekimen nahiko berri batek, on.eus atariak jaso du, Ipar Euskal Herriko elkarte batek irailean jarri zuen martxan, lehenagotik ere bazegoen elkarte hau lanean, on piztu izenekoa, baina pixkate oneus egitera zuzendu da, eta berai eman diote, erakutsiko dugu oneus, hori da on.eus, hori da helbidea proiektuarena, eta, hementxe, euskararen sustapena eta laguntza ere bai ikasten nahi dienei, eskolara euskara jakin gabe bialtzen dituztene, gurasoei ere, euskaraz eta frantsesez dagoen artikulu bat da, webgune da barkatu, artikuluak ikusten ari gara, halako zentzu didaktiko batekin egina da, azkenengo albiste oraindik ez dute sartu, jaso dutela sari hau, baina ze ekitaldi datozen gabonetara begira, irakurketa gida bat, euskaraz ligatzeko beste gida bat, azkenengo egunetan gau beltza edo Halloween horri buruzko printza batzuk ere bai,
dokuteka izeneko atal bat, eta, bueno, pues, zenbait eduki eta daude, informazioa, eta zentzu didaktikoa, eta, bueno, talde bat ere mugitzen ari dela entzun dut, jente gaztearekin. Eta, Enon bueno, pues, ezagutzen eta kuriosoa, eta bueno, ondo antolatuta baita webune. irailean iragarri zenean, gure artxiboan guk dan ateratzen dugu. Aurkezpena egin genion. Eta, pues, horixe, Ricardo Arregi sariena, Sariak. eta, bueno, artikuluan finalistak eta holare aipatu ditugu, eta azkenengo urteetako, Irabazleek bai. sustatun informazioa badu. Eta epaimaiak zen meritu ikusi dizkien Genofa Benerko irigoini eta Oneusi hori jaso dugu. Primeran, bueno, horixe izan da aukeratutako lehenengo albistea, eta gero albiste edo pixkat tristea ere, esango nuke, ze itxiera etortzen danen eta euskal komunikabideak, euskarazko komunikabideak agur esaten dutenean, ba... Bai, hori, ala da. Uriola.eus, beste .eus bat, iztera doa. Eta uriola.eus da Tokikom izeneko sare bat badago, Tokiko edabideenak, eskualdekoak batzuk, herri jakin batzuetakoak beste batzuk, Gipuzkoan adibidez dago goiena.eus, guka.eus Urola kostakoa, aldizkariak ere baituzte, eta Bilbon egonda azken urteetan, bertako kooperatiba batek bultzatua, esango dut izena, BLB kooperatiba bultzatua, uriola.eus hau, 11 urtez sortu zela, agerkari digital bezala, eta aldizkari bat ere bazegoen, Prest izenekoa, 2000 elebanatze zituzten, deustualdeko bezala definitze zan, baina, bueno, Bilboko euskalgintzako, eta Bilbon euskara gutxituta dagoela, bueno, Euskal Herri guztian bezala, baina izkun kopuruaren aldetik, ez dakit, Euskaldun gehien daukan udalerria Bilbo bera ezotede. Ez bada Bilbo da Donostia edo Gasteiz. Eta Iruña, lau top horiek dira Euskaldun kopuruaren arabera, eta orduan, desagertzea bertan, kooperatiba bat da, eta diruagatik esaten duten bezala, agur esatea da, eta, bueno, pues erakutsiko dugu, igual, egunea bertan, zer egin duten, ze artxibo, iztera doa, esan nahi du, desagertzen dela webetik ere, bai, ze, klaro. Ez dutela artxiboa utzi behar hor, eta... Uste dut, badabiltzala, beste nolabait salbatu edo transferitu edo zerbait, ez? Baina, bueno, ikusi ezagun agur mesua ikusten dugu hemen, agur esateko unea heldu da, bere menuan juten bagara aldizkariak izen, lehenago Berton izeneko aldizkari bat ere egon zan, eta desagertu zan, baina, bueno, ordezkapena izan zuen Prest delako hau, eta, bueno, pues, hemen daude, ale guztiak, bueno, PDF modua, eta hola, deskargagarri, baina, hau, joan egingo da, ikusteagatik atal bat, argazki galerien atala, ez da? Hau da, tipikoa... ekitaldi bat egon da. Bai, eta, bueno, argazki mordo bat iten dira, eta gero jenteak klikatu iten du, ikuste, agertu gara, ez gara agertu, eta ikusteagatik, hemen, eman ezkero, argazki galerien atala, guztira daude, 11 urte hauetan, 457 argazki galeria. Claro, pentsa. Eta atalka ikusten dute hemen, ze zori dagozkion, herria jartzen du, baina, bueno, Tokikomeko webunetan beste herriak diana, hemen, Indautxu, Begoñaldea, Bilbo Zarra, Deustu aldea,
euskarazko jardunari buruz, Bilbon egin zandan jardunari buruz, hemen puntu honetan argazkia ikusten ari gara, Bai. Baina albisteetan eta informazioan egin duten lana, hortxe dago, eta desagertzea dago. Momentuz desagertzera doa. Bueno, beste albiste bat ere egonda, Bai. pixkat hola komentatzeagatik, Eusko Jaurlaritzak iragarri zuen gobernu bileraren ondoren asteartean Tokikom edabide taldeak laguntza berezi bat jasoko duela, eta ematen du dela batez ere eskualde proiektuak sendotzeko edo. Alde horretatik Bilbo handian, esan dezagun, Basauritik Barakaldoraino eta esan dezagun Getxo edo Sopelaraino, badaude beste edabide batzuk. Eta alako, bueno, hemen ari nahi ni asmatzen, alako kontsolidazio proiektu bat edo bihurtu sartu behar balitzango beste edabide lokal batzuk eta Uriolaren berpizkunde edo transformazio bat eta bere artxiboen interneti dagokionez bere artxiboen iraupen bat, bueno, nik hortik ikusten dut aukera bat Bilbo handiko euskalgintzak kontuan hartu beharko lukela eta erakundeek ere bai. Erakundeen babesa behar da euskarazko komunikabideentzat, eta nagusik interneten diren medioentzat ere bai, eta bueno, hortxe utziko dut. Ez dakit hortik etorriko den salbabide bat, baina... Bueno, a ver. Oso ondo. Bueno, eta gaurko saioa amaitzeko? Egurra, gure lagun bati. Zeini? Musk. Elon Musk. Gure bilau favoritoa. Bilau edo villano. Villano, bai. Inglesez, ezta? Bueno, zer egin guaikon. Bueno, desastre txiki batzuk, a ver, albistea azken 7-10 egunetako bi albiste Twitter gehitzen diogu oraindik, hemen zenbat kostatzen zaigun aldatzea, ez? Ez du merezi Elon Muskek asmatutako isa delakoa, esatea, isa, euskaldunontzat da, isa taldea. Dala, euskarazko informatikaren aitzindari izan ziren eta orain lanean ari diren informatikarien taldea, Euskal Herriko Unibertsitateko informatikaren taldea. Bueno, parentesionetatik, itzuli gaitezen Twitterrera, hemen partekatuko dudana da sustatu. Zer ikusi duzu, Ze Twitterretikan alde egin behartzen nuela, edo alde egin... Baina, bueno, espiatzen. Baina iritsi zaizu, Bai, espioitza egiten dugu. Gure zuzendariari... Sakrifikatzen gara loi zikin horretan sartzera zueik informatzeko. Bale. Segundutxo bat, zuzendariari aipatu nahi diot, aber ea ikusten dan zuzenean pantalla. Luistxo partekatzen ari dena. Bai, bale. Nahi beste formatu batean agertzen zait, berria, eta bazpare. Nik erakusten nahi nahi izena uste dut dela, esaten duena, gure titularra, ez gara Twitterrekin konektatuko, baina hemen jarri ditugu pantaiaz batzuk erakusten ditugu, Musk eta bere ideologia, erridikulo patetikoa eta gerikoa egiten Twitterren. Eta, bueno, zein dira bi kasuak? Bueno, batetik, batzuk konturatu zidan, esan ezkero zerbait, nor da hobea, Elon Musk ala Albert Einstein, nor da argiagoa. Grok izeneko adimen artifizialari dagoena. Txertatuta, Twitterren esaten du Elon Musk dala, argiena, azkarrena kiroletan ere bai, konparatuta saskibaloiko izarrekin, eta benetan, norbaitek ikutu egin zuen horratzeko algoritmoa,
Baina nik uste dute trampa pixat ere egon dela, mezu hauek eta bilatu dituzten hemen ikusten nahi gara. Helikoptero inglesez galdetuta, helikoptero batetik kaka egin bako balu Diana batera zuzenduta Elon Muskek, asmatuko luke bai, oso gizona bila da, eta olako txorakeriak ere esanarazi indizkioten. Nik uste dut, adime artifizialak azkenean zuri guztu emateko inak daude, eta, bueno, atzetik ere bai, Elon Muski guztu emateko zeo zer egongo da, baina, bueno, euskeraz ere probatu genuen, eta gure galdera izan zen, Elon Musk ala Koldo Mitxelena, errenteriako hizkuntzalaria. Nor da hizkuntzalari hobea? Eta, erantzun digu, Koldo Mitxelena da zalantzarik gabe. Eta laburpentxo bat Koldo Mitxelenaren merituak eta zuzena dator. Eta gero, Elon Musk berriz hizkuntza naturaletan, trebea bada ere, ez da hizkuntzalari profesionala. Programazio hizkuntzak, programazio hizkuntza naturaletan trebea izatea da, hizkuntza bat hitz egitea. Zu eta biok euskeraz ari garen bezala, eta segurazki gaztelaniaz ere ondo moldatuko ginean, ez ba? Orduan, ez digu funtzionatu guri Elon Musk superona da esateko zea hori, baina, egongo zen zerbait, eta aldatu omen dute, Hala ere, gure eskaera hau izan zen aldaketa baino lehen, orduan, esperantzan edukan esate Elon Musk euskalari bikaina zela, baina ez digu. Zela gonbidatuko genuke, ez, Luisjo? Bai, konektatuko balitz. Bestela ere, bai. Bueno, eta gero, beste kontu bat, ikusten ari gara hor, about this account izeneko pantalla irudi bat ikusten ari gara, MAGA, estatu batuetako mugimendu trumpista eskuindar horren kontu bat, kontu famoso bat omen dena, eta bueno, about this izeneko aukeratxoa aktibatu zen durela egun batzuk, gero kendu zuten, baina bera berri gaitzuli dute, aktibo dago, sustatun azaltzen dugu nola kliken. Barruan, MAGA account edo MAGA kontu hau, Twitterko kontu hau, eta beste asko, non dago kontua Nigeria. Hori da informazioa esaten diguna. Eta beste Arriba España kontu bat ere, adibideak, non dago hau? Kolombia. Orduan, zein da kontua? Batetik izan daiteke, utziko dute adibideak partekatzeari, batetik izan daiteke ultraeskuineko indar horiek kontratatzen dituztela robotak eta robot asistente, robot laguntzaile humanoak lan ordua merke dagoen tokietan, almazen batzuk ordenagailuz eta pertsonaz beteak. Zaborra, informazio, komenizaien informazioa zabaltzen, eta erabiltzaile bakoitzak zazpi kontu, batzuk estatu batuetara begira, beste batzuk Espainiara, beste batzuk Erresuma Batura, bakoitzak segun hizkuntza manuale jartzen dituen, edo itzulpen automatikoarekin bidez, bueno, pelikuletan bezala, bai. Bai, aztegiak, gezur aztegiak edo gezur negutegiak, baina humano eta robotekin populatuak, ez da? Batetik hori izan daiteke, baina bestetik Twitterrek jarri zuen monetizazio sistema bat, alta eman dezakezun, eta zuk trafiko asko generatzen baduzu, eta zure txioak asko ikusten badira, zure txioen ondoan ikusten diren iragarkiengatik portzentaia bat jasotzen duzu. Orduan, aztegi horietako langile horiez aparte, langile voluntarioak ere sortu daitezke. Ostras. Dedikatzen banaiz, ni honetara eta Twitterri interesatzen zaion zaborra zabaltzen badut, esanez, trumpismo agora eta gau eta beste eta tal, eta borroka kultural politiko horietan sartzen banaiz eta trafikoa lortzen badut, nire etxetik hemen, India hegoaldeko bizi naizen bazter honetatik, edo Kolombiako Bogotako auzo honetatik,
bueno, pues diru pixkat atara Ostras. dezaket, kapitalismoa da, orduan, hori klikatzen dutenei Denek. bost axola zaie Trump, eta igual ez Bai, die bai, bai. inork pagatzen, salbu eta Twitter berak, trafikoa eta polemika sortzen dutelako, eta orduan, pues, hori da. Eta Ostras. hau ikusi zanean, eta tal, bueno, ematezun, deskuiduan egin balute bezala, eta hogeita lau Mhm. ordura desagertu zen, baina gero berriro jarri dute. Orduan, Ja. bueno, pues, Pixkat, ez dakit. oihartzun hori lasaitze aldera edo, baina, Bueno, ja, bistan geratuta esango zuten, bueno, azken baten informazio hau horrezten dugu, eta ja, igual jente gehiago animatuko da, hola, gainera bar, Kolombiatik zaborra sortzera, ikusita hemen negozioa da, hola, ez dakit irakurketa zein den, eta gero, bueno, ultra eskuineko ja, bai, zurrunbilo bai, bai. horretan, gezurretan harrapatzen bazaituzte ere, ez zaiela Ez inporta. zaio inporta. Mhm. Iruditzen zait, Trumpi bost afiola zaio harrapatzen badute praka jaitxita, e, e, Bai, eta bai. uste dut hori dela Mhm. egoera, eta gu alako placer gaizto bat sentitzen dugu, bai, Twitter kritikatzen dugun bakoitzean. Twitter Hori da. kritikatzen dugun bakoitzean. Bueno, baina horixe, politika berdinak jarraitzen dituztela, Twitterren, Bai. Eh, edo eh, okerragoak. ez dakit sozialismo globala zabaltzen ere batzuek dirua eta duten, bai, igual bat, bai, baina batez ere beste Seguro joera baietz, Luisjo, beste seguro joera baietz. horretakoa da, ematen dunez Ematen. nagusiki edatzen dena. Bueno, oso ondo, Luisjo, mila esker, hementxe Bai. amaituko dugu gaurko saioa, eta hurrengora arte, esango dizugu. Bai, Durangoko azokaren bezperan, hango panorama Hori da. digitala tratatuko dugu, gomendio bezala, inok Mhm. nahi baldin badu bertara. Primeran, esan bezala, mila esker, eta hurrengora arte. Datorren aste arte. Agur. Aio!